Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Klumpen gezurrak. Marmar! Marmar! Non zaude, Marmar? Marmar! Zure karramarroaren antza daukatala. Ikusi alduzu, Didi? Ez, Dixie? Ez dut ikusi. Sentitzen dugu, Dixie. Hanka egingo zuen zure karramarroak. Baina nik maite dut, eta ongi zaindu dut. Eta ez duzu jan. Oh, Beste aberetxo bat lortuko dizugu, Dixie. Ez dut beste aberetxorik nahi, Donkey Kong. Ez da pentsatu ere. Ies egingo du Marmarrek bezala. Oh, ez dut sekula inlur jota ikusi, Dixie. ez da neuk ere, Donkey Kong. Galdera arrunt bat, Klump generala. Zenbat denbora daramat, kristalezko kokoaren atzetik. Gogoratzen aizenetik. Eta zenbat denbora da hori, Klump? Ez dut gogoan. Denbora asko, Klump. Eta jada. Bukatu da denbora! Oraingoan lortu edo zureak egintu. Ulertu duzu. Ez dut nahi beste hots, edo otik. Nire plan berriak ez du txekin gokroko putzarregi jauna. Tatxan! Upela? Upel lehergarria. Upel sorta bat egingo dugu upel lantegian. Eta gero... Klump! Zabaltzen dutenean... Klump! Desaktibatu egin duzu upela? Hots, eta o. Sokorma sokoiku urgela. Zureak egin du, ospa, eskutatu hemendik! Aldegin dezadan, nahi du? Nahi dudana da, uko egitea! Ogi, begiratuko dut iztegian. Zure kargutik entzen zaitut, mailaz jaisten zaitut! Kanporatu, betiko! Zehatz mehatz esan da, jata etzara! Generala! Baina armada! Beroni zerbitzatzea da, krokoputzerregean, nire bizia nora joan behar dut! Horrek ez dit batere asorda. Zirin gaurtik aurrera, ez zara hemen behintzat. Musgerra. Ez duzu existitzen. Eta debekatu egiten dut Klump izena berriro aipatzea. Erbesteratu egiten zaitut betiko. Krusha! Aizu! Ez begiratu niri! Nengoen begira, negarrez entzun zaitut. Eta zerbait gertatzen zaizu?
Ez! Ez zaite zer gertatzen ez, zertxo ere ez! Dena primeran doakit! Tira, horrela ikusita? Zer, ez deusa eta doakabea ematen dut? Bai, alaxi sentitzen naiz! Ez galdu denborari, nilako errukarri bati begira. Sentimental lutsa naiz ni. Erregea ganako debozio talegin. Ez ere zaren urrengo utxalani. Utxegin dut, ontzia abiatu da, igatuta, ontzia ondoratu da, ta ez daukat lagunik munduan. Izenik gabeko ta existitzen ez duen itzontzi, mimera bainoen aizti. Ez daukat lagunik munduan. Ez daukat lagunik munduan. Bai, badaukazu, Klump jauna. Gera daiteke nirekin? Klump? Krokoputzerregeak erbesteratu egin du. Ez dauka ez familiarik, ez lagunik, ez nora joanik. Txukuna naiz eta ez dut asko jaten. Tira, erregimena egingo dut. Etxeko lanak egiten badaki. Klump ez da etxea bere bat, Dixie. Klump jaunak agindu dit, ez dela gehiago gaiztoa izango eta bizimodu berria hasiko duela. Tira, Dixie, nola biziko daba musker bat gurekin? Muskerrak harrien azpian bizi dira eta ez zuaitzetan. Ez aldala. Beno... Emaidazu eukera bat. Eta kristalesko kokoa zer? Zintakit, nire amaren ezkaten izenean, eure biziarekin babestuko dudala. Emaiozu aukera bat, Cranky. Oh, mesedez! Mesedez! Ongi da. Nire familia berria, tximino herritarronena izango naiz eta arro egonko zareten nitaz. Ez kezkatu nigatik, ez dut minik hartu. Ezin esan ongi hasi denik. Banoa, Klump jauna! Tira, gonbidatu ez dugun gonbidatua non sartu pentsatu beharko dugu. Bai, utzik dagoen bakarra, bere lepagainekoa da. Badakin non. Nire etxean ez. Mesedez, Dixie alaitzearren esan dut. Ez utzi behintzat botak eranzten. Oso barregarria. Ongi, generala. Zer esaten didazu zure maila berriaz? Nola, naiz nire lekutik mugitu. Artaburua zara ba, Kruxa. Bi buru bazen euska bakarrik sentituko zinateke. Baina ez dut gogorregi hartu behar. Azken batean, jada ezer estena, eta bere izena aipatzen ez duguna ere, ez zen Einstein. Orain kontua da... Ene bada, upela, baina upel lergarria da, ala ez. Nola jakin dezaket? Agian zuk lagunduko didazu zalantza argitzen, Kruxa generala. Bai, honetan bai, haha. Upelergarria da inolako zalantzarik gabe. Bai, hori da, obedientzia itxuak. Oh, begira, generala, beste upel bat.
Erasotzen ari zaizkigu! Erasotzen ari zaizkigu! Itxi ateak! Emakumeak eta bananak aurrena! Emakumea bananak eta tximino nanoak! Ui, ai, ai. Ongi, nire familia berria! Agurtu dezagun egun berri zoragarri hau! Eguzkia irten da eta gosaria prest egongo da zazpietan, puntuan! Non dago Klump jauna? Oiar tripandia zari zara! Ez tarriko zulotik bera sartuko diot trompeta! Ongi dago, ez kezkatu nigatik, ongi dago, oso ongi! Laguntzea baino ez du nahi? Oh, arrazoia dauka. Ziur nago berehala ohituko dela. Nora goaz, generala! Tresna makurren bat erakutsi behar didazu azkenean kristalesko kokoa eskuratzen lagunduko didana? Ez, vagonetak gidatu nahi nuen besterik ez. Itzela mundiala. Jakiteko garaia duzu, Kruxa. Generala izatea ez dela soilik divertitzea eta itzel pasatzea. Uniforme berria egingo dit. Plan bat nahi dut, Kruxa. Kokoa lapurtzeko. Ideia bat, marrazkitxo bat, zirriborrotxo bat, edo zer! Biratu ezkerrera, Kruxa! Basera itzuliko gara zenbait gauza adosteko. Eskuinera? Bai! Ongi. Ez, ezkerrera! Irtena! Begira, Klump tximinokeriatan dabil krankiren upel abiarazleekin. Ei, zertan ari zara? Distira pixka bat ateratzen krankiren upelei. Hau bai ez duela esperoko, Didi? Badator. Erabat neureganatuko dut gure erretxin hori. Dira, banua bazkaria prestatzen astera. Berehala noa! Klump jauna? Badakit, Dixie, laguntzearren ari zen. Esan hori krankiri. Orbitatik jaisten denean. Ez kezkatu negatik. Kolpetxo batzuk baino. Ez dauzkat. Zu emango diogu. Gero, zuaitza botako dugu eta zulo handi eta arriskutsuak egingo ditugu. Bai, zulo handi eta arriskutsuak eta... animalian azkagarriak ekarriko ditugu. Eta harmi armailetsu erraldoiak ere bai, eta zizare berden ardagarriak, eta igel erdetsuak, eta... Ze harreman dauka hone guztiak nik kristalesko kokoa eskuratzearekin? Kokoak? Zergatik gogoratu eta galdetzen diot neure buruari bapatean zertan ote dabilen aipatu ezinezkoa den ura? Tximinoekin bizi da. Tximinoekin? Bai, ala diote espioiek. Tximinoekin! Tximinoekin bizi da! Banana bat nahi! Bikaina! Kokoa lapurtzeko estrategia paregaberen bat dauka. Eta egingo nuke aipatu ezin dena bera ere ez dela ohartu ere egin. Donkey Kongen igogailua ez da inoiz ongi ibili. Ongi ibiliko da bukatzen dudanean. Eta, gustura bizi zaremen? Egi esan Dixi, ez da bat ere erraza zuaitzean bizitzea, baina oitzen ari naiz. Oso harro nago moldatzeko egiten ari zaren aleginaz. Bueno, tira, ez esan inori, baina uste dut hasi direla. Ni lagun bezala ikusten baita kranki ere, eta egi esango dizut Dixi. Orain arte ez dut lagunik eduki. Badator Donkey Kong! Kaixo, Donkey Kong! Ikusiko duzu nola utzi dizun igogailua Klump jaunak!
Erabiagailua ematen duzu, Donkey Kong. Ni ilargira bidali ninduen. Eta trompetarena ahaztu gabe. Oh, trompeta! Beraz, zer diozue? Klum, ez da gutakoa! gutakoa! Saiatu gara, Donkey Kong, baina alferrik. Bihar goiztean esango diot. Errazagoa izango da berari esatea Dixiri baino. Ikusi alduzue, naiz erori. Dagoeneko berdin dio ordea. Nora zoaz, Klump jauna? Banoa, Dixi. Banoa hemendik. Bazoazela, baina zergatik? Hau ez delako nire lekua. Non ikusi da musker bat zuaiz batzean bizitzen. Baina esan didazu gustura zeundela hemen? Oker nengoen. Asko zobeto egongo naiz lokazti batean neu bakarrik. Hobeto pentsatu behar nuen bihotzik gabeko musker bati lagundu aurretik. Bi lan aurreratu dizkigu, Dixiri esatea eta berari. Agur, Dixi. Barkatu, baldaukazu banana bat. Krokoputzerrege jauna! Oh, barkatu, tximino bular joletzat hartu zaitut. Pesede, zutidazu itzultzen jauna, ez dut berriro hankasartzerik egingo. Ongi da, itzuli zure postura. Mi esker krokoputzerrege jauna. Baina baldintza batekin, zure lagun tximinotxoa saldu eta kokoa lapurtzeko erabiltzekotan. Dixi, baina nik... Izan edo ez izan, izan edo ez izan, izan. Bere nahiak aginduak dira niretzat krokoputzerrege jauna. Berriro ere elkarrekin gaude, lapur familia handia osatzen dugu. Barkatu, Dixi. Zer egin dut zuk usteko? Zergatik uste nau mundu guztiak bakarrik? Denek alde egin dute, zaila da aurrera egitea, ez daukat inor laguna deitzeko. Mingarria da berriz ere bakarrik geratzea, bapatean ez ustean aurrez igarriko banie, baldaukat lagunik munduan. Zer nahi duzu? Ni nago hemen ulertzen. Zer? Krokoputzerregea kupelantegia pikutara bidaltzeko asmoa dauka. Bai? Eta zergatik esaten didazu niri, jada ez zara gutakoa. Bestei esateko. Zuei laguntzearen ari naiz. Zergatik sinetxi behar dizut? Krokoputzerregeak jakingo balu esan dizudala, bizirik larrutuko nauelako. Gainera, esan nizunik ez diodala gezurrik esaten lagun bati. Mil esker, Klump jauna. Lagun gezurti nuzurti eta zitala naiz. Gorde onarpen malkoak kokoa lapurtzen duzunerako, Klump. Emanaldi goraipagarria, baina ez saria irabazteko bestekoa. Tximinoak upen lantegia babesten daudela? Aize lapurtuko dugu kokoa! Abisua jaso bezain azkar etorri gara. Bai, zer gertatzen da? Zuenak egin duela upen lehergarri horretara hurbiltzen bazarete. Nork ipini du hor? Krokoputzek nork bestela. Dixiri esan dio Klumpek. Klumpek? Eta zer egingo dugu, Cranky? Egin dezakegun gauza bakarra, Donkey Kong. Lehertu. Plan ona, nola?
Aurrena, zuk, upela hartu, Ez da inplan ona. zure gain dago hemendik urruntzea inork min hartu baino lehen. Zu zara eroia, Donkey Kong. Eta zuk ez didazu ahazten uste. Ez da ukitu ere! Dixie, pozten naizu ikusteaz. Ez, Dixie, ez da ematen duena. Horixe badela! Gezurra esan didazu, hasieratik! Jaso egin zintudan eta honela eskartzen didazu, ni erabiliz besteak paretik kendu, ona sartu eta kokoa lapurtzeko! Egiatan, Dixie, enaiz kokoa lapurtzera etorri. Bete-betean harrapatu zaitut! Nahiago nuke azaltzeko beta baneuka. Zerin zain dago tximino kankailua? Babesera! Iruzurra zen. Bai, klump horrena bezala. Muskerkeriaren kiratsa hartzen diot honi guztiari. Ongi, baina zensiago. Ederki, non sartu da ordea kankainutzar hori? Hartu kokoa, klump, kokoa! Orain txinator, ozenago! Non dago kokoa, sokormazoa? Trampa bat zen, mordoa dira. Neskato bat baino ez da! Banana sarta! Tira, badakigunez nola bukatu eiden. Beste batean! Klumpek engainatu egin gaitu hasieratik. Ez genuen muskerlerdetsu horretaz fidatu behar. Ez zaitez honengatik goibeldu, Dixie. Ez, ongi nago, Donkey Kong, benetan, mil esker. Ai. Marmar, itzuli egin zara, non ibili zara? Zer da mezu hau? Ea, Dixirentzat mil esker. Mil esker, zetaz, idatzita? Nork idatzi? Azken finean, ez zuen kokoa lapurtu nahi, ez Marmar. Itzuli zaren ez? Txeratu eta zaindu egingo zaitut eta egunen batean uzten banauzu, ez dita solako. Zeren elkarrekin igaro ditugun negozoak gogoratuko ditut eta horrek postu egingo nau.